Se da oso experiencia desberdina eta interesgarria. Irati nos comentará luego el espectáculo Fistifactoría. Proiektu berri bat da, Rigorriagan izango da esteinua. Eta egongo gara, eszenatoki batekin, eta gure ikuskizuna, itsasoaren nola bizia, arrantzaleen bizia, nola den, eta nola ari garen erabiltzen itsasoa gure gaur egun. Eta egongo gara uste dutez zapatu zeiak, 12:30. Agertzen zarete hortik eta momentu hon bat pasatzen garen. Publiko guztientzat da, adin guztientzat da, eta han esperatzen dizugu.